do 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 Gaurko honetan, beraldean gaude, beraz, solasaldia hemen izanen dugu. Musikari buruz dugu pensatu aritzea, dakizuen bezala beran, ba, musikari haunitz daude. Garai batetik onera, erran daiteke arrobi izugarria izan dela beran, eta hori pixko bat horren inguruan solasteko gaur gurekin daukagu Peti. Ongitorria, Peti. Apa, mi esker. Bueno, aipatu dut bera, musikari ugari, zuk ezautzen duzunetik nola zen zu aurra zinenean, ba pixkoat hemengo musika egoera. Bueno, ni gogoratzen izan abentzat, beti izan da nahiko kultura musikala, ez izan da gehien bat txikian nintzenean, ba hori biltzen ginen plazan, berbena garaia zirenean, eta pixkat, oainik talde orain dauden talde guzti horiek ez zauden, baina bueno, bai banda, bai txaranga, bai gero musika eskolara jarri zuten, baina pixkat ez dakitetzen orain dagoen boom hori edo errangan ezak, ez? Orain dela urte batzutik onera izan den jende pila hori, gehien bat. Gara hiertan, zu aurra zinenean ikasketa musikalak bestelakoak ziren, erran nahi dut hasiera batean, agian erran daiteke klasikoagoak edo horrela, edo ja ordungo ja abiatua zen olapitere pixko bat musika ustura hori? Bueno, hemen beti izan da, ni behintzat nik gara jaietan ikastolan makarrik solfeoa eta hori zen genuena, ez? Baina, bueno, beti izan dire ben musikariak, ba, segurazki, bai klaseak eta bai hori ikasketak eta egiten zituztenak eta suposatzen dut garaietan ere izan zirela, ez orain bezala, zer bain gaztiak adibidez lehenago hasten dire bai musika ikasten, bai jotzen, bai instrumentuak ikasten, orduan hori aldatzen da pixka, baina bueno, nire ustez orduan izan zen hori gehien bat, ba, bandak, txarangak eta kar, orduan ez zegoen guk jorratzen dugun musika estilorik eta baina, bueno, izan entzen, segurazki, bai. Zu zertan ohartzen ziren gehien bat? Zein izan ziren zure eredu edo ze musika mota gogoko zenuen? Edo ze evoluzioa eman zenuen ere bai, lehenbiziko urte hori da, noski? Bueno, ni hasi nintzen hasieran hemengo talde batekin, Iraola Nahiak, Beñardo Goietxe, Raul Garzia, da, bueno, punk rocka egiten hasi ginen. Baina, gara, ni hasi nintzen nean 14 urte nituen orduan. Gitarra ikasten hasi nintzen 14ekin eta 14ekin ja 16ekin edola taldea sortu genuen. Bueno, Fermin Iraolak sortu zuen eta animatu ginen pixkat. Orduan rocka, punk rocka egiten genuen, rock zarra gehien bat, ba The Who, Rollins eta holako talde bertsioekin hasi ginen eta gero ja gure kantuak egin genituen maketatxo batekin eta hortik antzinera ba pixkat hasi ginen bertze musika mota bat entzuten, ez? Igual experimentalagoa dena, edo hemen izan zen Beñardo Goietxe, da Xabier Erkizia ere, ba, pixkat hortan agitzartuta zeudenak, eta horiekin ikasi genuen, ba, bertze estiloak eta bertze musika bat egiten edo jorratzen, pixkat. Enbiziko ikeran zenuen Rollin eta Lakoak, hor, bueno, erreixa izan zen ikasketa hori, nola gogoratzen duzu ilusioa? Erreixa zen, ze ez genuen ikasten, orduan zen, gehien bat zen parranda garaia eta gitarra hartu eta altzen nuen egin. Piskat punkaren arima ez, ba, instrumentu hartu eta alduzun egin. Gero ja denborakin, ba, joten zara piskat, ba, hori, ba, Fernan Irazokik denda bat jarri zuen, Laia musika denda eta horre hasi zen ba, instrumento batzuen klaseak ematen. Ni adibidez egon nintzen Jose Alberto Batizekin, bere garaian ba, Kelarren eta ibiltzen zen, eta bueno, gero talde pilaekin egon du da.
Eta nire ustez hortik hasi ginen gehien bat, ba, rock munduan eta sartuta ginenak, ba, ba, gitarra eta bateriak eta bertze instrumentu batzuk ikasten. Eta hortik antzinera ja izan zen ba, pixkat ba, evoluzio hori, ez nahi gabeko kontua. Azten zara gitarra ikasten, eta gero ja gehiago eta gehiago nahi duzu, gero eta hobeto egin nahi duzu, eta azkenean ba hori da, sartzen zara mundu horretan eta ja ezin atera lotuta gelditzen zara hor. Eta pentsatzen dut, kalean edo plazetan edo tokietan jo ere egin nahiko zenutela. Nola izan zen hasiera hori? Gogoan duzu? Bai, bai. Bueno, orduan noain baino aitz zerrezagoa zen. Taberna gehienetan kontzertuak egiten ziren, bai hemen, bai Irun aldean, Donosti aldean. Orain hori falta motatzen da, ze gero eta taberna eta areto gutxi gaude zuzenean jotzeko, eta orduan bertze kontu bat zen. Etzegon ordutegirik, etzegon soinu arazorik, bueno, nonbait izan zen, seguraski bizilagunekin eta, baina hitz ez errazagoa zen kontzertuak bilatzea, eta bai, taldearekin adibidez, ez dakit, baina urte batean egun tapiko kontzertu egiten ezan dituen. Eta baina bertze kontua da, nahiko zailagoa da. Egia erran ere, kontzertuak bertzeleko batzutan izaten dire, eta antzokiak eta kontua dire. Baina, bueno, azkenia bai, ezberdina da bai. Bueno, eta metzen ari gara, Petikin. Eta bisita bat izan dugu, Joseba Irazoki hementxe daukagu baita ere, berare erran behar, ba, berako musika historio honetan, badula zer erranik, beraz, ongi etorria, Joseba. Eskerrik asko. Ari ginen Petikin hemen jotake hasiera nola izan zen bere hasierak, baina era bat aurra zenikan, ze oroitzapena zituen lehen da bizi, zuk zein izan zen dituen, zein dituzu? Bueno, ba, beti erraten dut, ba, nire gurasoen kotxeko zinta bat dela horra nire lehenengo engantxea edo musikarekin, eta hori zen Pedrito Fernández musikari mexikarra, aur musika mexikarra, ba, gai hortan hemen Euskal Herrin haunitza ditzen zen, eta horrein dikene mexikarra, bueno, ezagunak dire, ba, hori, la dela motxila azul, eta horretzen nahiz, ba, txikitan nire amatxean zinean, pues ja, ibiltzen nintzela kantari, kantu hori, ba, gustatzen zitzen darako, eta lehen horitzapen hori musikarekiko, uste dut hori dela. Abestia edo musika bera? Musika, guztia, bai, kanta horrekin topera, baina gero, bai, uste dut kotxean gehien insistetzen nuena errepikatzeko eta ezakit nik uste dut nintzela, dago, nik horretzapena dut, ba, demora guztian aditu nahi nuena, ez, musikari. Eta ikasi, nola ikasi zinen, nola sartu zinen musika munduan, hemen beran? Bueno, ba, gehienak bezala edo, ni, musika eskolan hasi nintzen, 19 urtekin, garai horretan ez egon musika eskola ofizialik eta berako udaletxean behiko solairua utzi zitzaien bueno, ba, musika irakaslegi edo eta hor hasi zen ba, musika eskola gaur egun dena edo eta ni hor hasi nintzen ba, solfeo ikasten eta gitarra, berez ez egon gitarra ikasteko aukerarik uste dut garai horretan kordioa eta pianoa bakarrik altzela. Baina hemen berako Jaime Abizena horren ez dakit nola den, berak bazekizkin akorde batzuk, gitarra akorde batzuk, eta bere etxera joaten nintzen, ba, gitarra akorde batzuk ikastera, eta jaurren urtean bai, gurasoak eta bertako irakasleak edo ba, joan ziren irakasle, gitarra irakasle bat bilatzera, eta Zarauzko irakasle bat ekarri zuten. Begira, zarauztar bat dagoela. Beraz, eta orduan hasiera horretan izan zen pixko bat, musika beti gustatu zaizu zuri, baita ere zuri beti, beraz musikan pentsatzen. Baina eredu bezala zein zenituen hemen bertan, erran nahi dut. Bazen orduan talderik, bazen nuen ez dakit norbait jarraitu nahi estiloren bat, txikia zinenean, edo ez? Bai, adin horretan, errango nuke ez, baina bai familian, nire lehen guzuan, ni baino helduagoa dena, ja musika munduan hasia zen, Mikel Artieda, eta
ba ezakit, segurazki ba inkonstienteki ba begiratuko nion igual, baino errango nuke bera bertze rollo batean zegola ta ni gehiago ba momentu horretan incluso gehiago nengoen ba, futbola jostatzeko gogoekin eta bar, ez? Baino gehienak musika eskolara jaten ginen eta nik uste dut musikaren arra sortu zitzaidala ba 13, 14 urteekin, ez? Adin horretan. Horrela ja nire gustoko taldeak entzutearena eta gauz hori dena, pues hori, 12, 13, 14 inguru hortan. Ta zein ziren talde horiek edo zen musika mota? Bueno, hasieran justo harrapatu gintun, ba euskal rock erradikala deitu zen mugimendu horren puri-purian, ez? Gu nerabe ginela, do nerabe hasirak. Orduan ba kortatu ertzainak, Lapoia Records hoiek denak guretzako izan ziren, ba lehenengo gustoko taldeak eta guk aukeratu genituen taldeak izan ziren, ez? Ez gure gurasoak edo. Zu Petxi, baita, edo zu beste urte batzun diferentzia badago? Bai, ez, bueno, urte bat erabatu. Urte bat erabatu. Bai, futbolen elkarrekin haitzen ginen. Bera hona zen, ta ni ez. Bera ondila eta indarra batzun. Bai, bueno, nire gilerran garaietan kanpoko musikatzetan gehien bat. Bueno, garaietan, claro, eske hori ze amaitu bai. Mala urtekin izan zen. Bai, bai. Ni orduan ja jebia nintzen eta bai, lengusu bat neukan jebi musika maite zuena kristona ta eta haren bitartez lan gantzatu nintzen jebia entzuten. Eta orduan gehien bat, bueno, beti izan dire hori, ez, ba entzuten genitun kasetoie, ba ez dakit lehenengoa erosi nuen lehenengo kaseta ustez Itoitzen espaloian izan entzela eta, bueno, egan garaietan ere. Eta gero ja rockean sartu ginenean, ba, bertze, bai, bai oso bakarra duna. Kortatu, taulako taldeekin, ertzainak. Baina gehien bat, kanpoko musika entzuten da nik. Modun, bertako musikalirik bazen, zungaran duzu, zuen ingusua, bizko bat, orta. Bazen aurrera turen bat, gehiago, bazen duten hemen, edo ez, nahi dut musika munduan taldea sortu zunik, edo hor, ba, bidea erekin nahian. Bai, bueno, hemen, ba, Fermiri daula ordurako, bueno, ordurako. Okei, korralekin, igual beranduzki edo ez da. Bueno, ADN sortu zuten, Mikel Irazoki, Alkoholikos del Norte edo izan zen, igual beran sortu zen lehen rock taldea, lehenago laket taldea gontzen, bai. Ba, Inaxagara, eta Mikel Artida ere hortzegoena, eta gero hauek etorri ziren. Bai, ADN, eta gero, ba, neak, ja, Irazokia nahiak, bertze Irazokia nahiak, emeak ekin hasi ziren eta hori izan zen gehien bat. Bai, hor kuadrilla txori izan zen, bai. Ez pixka bat, ba, Iraola, Fermin, eta gero Irazoki gitarrak, gehiago ba, Fernan eta bai. Mikel bianai direnak, bai. Gu baino helduagoak, eta beraiek zeuden, ba, pues, azakit bat, amarkada batekoak dire, eta beraiek ja hasiak ziren, ba, taldetan jotzen, eta bueno, ba, beraien hilobak Igor eta Inigotei Etxeak direla gehiago gure kintakoak, ba izpilu hori izan zuten, eta nik uste guk ere bai, adibidez Mikel Artida hor talde horietan ere parte hartu zuen, emeaken denengo claro. Diskoan, laketen jo zuen, eta orduan, bai, nik uste guretzako horiek izan zirela pixka bat, bueno, herrian... Bai, orduan noi ez zuen bakarrik, esketzen noin bezala kriston jende pila zehola taldeak egiten eta jotzen, orduan, bai. Bueno, eta orduan, hori pixkoat izanik, Aiztian Petxik eran du berak ja noiz sortu zuten beren taldea dela, zuek noiz sortu zineten biziko taldea? Pues amabos urte izango benitxun, orduan, pues hori... Zup, hasierako zup, ez? Hora gita zortzian, edo horrela, bai, horrela, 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 Horrein musika gogorra, bai, hasi ginen bertsioak egiten hori, ba, Lapoia Records eta barretakoak, eta gero, ba, bai, ere bai, jebi musikak ere jo gintun, ba, Zutagarren klonak izan ginen, ba, bolada batean, eta gero, ja, beran, ba, musika experimentala sartzen joan zen, eta hori ja pixka bat post-rock edo deitzen zaion estilo hori ere bai horratu genuen, baina, bueno, rocka, orokorrean rock gogorra. Taldea, aurrera joateko, ze behar izaten da,
adin horretan. Erran nahi dut, zengatik pensatzen dut baita ere gustu ezberdinak daude, edo batek garatu nahi du modu batean, bestea bestean, hor pixko bat zer izaten da? Nola garatzen da hori, zer izaten da eraginkorra? Ez dakit, eske, orduan ez duzu pentsatzen ez da talde bat egitea, o talde batean zaude eta pixkat niretzat behintzat, Josebantzat ez dakit, baina niretzat behintzat zen larun batean eduzen lekutara jotzera jan ongi pasatu eta parranda pixkat egin eta hori zen asmoa, etzen deus ez dakit, ba, finkoa zenuena pentsatu eta disko bat egin barut, bai, ongi pasatu eta hori zen, erostez garaia egiten hori zen. Gero ja lehen erran bezala, hortan jarraitzen duzunin, jasartzen zaizu kontori eta baia pentsatzen duzu musika bertzen modu batera ikusten duzu eta bertze kontu batzuk egiten, baina hasieran niretzat behintzat hasieran eta nahiko hasiera gero luzatu zen hasiera hura, baina bai, ez zen ongi pasatzeko modu bat eta musika gustoko duzun hori egiten, ba beti ongi pasatzen duzu eta hori da. Deus, hola. Bai, objektibo lehi gabe edo helbururi buruzi gabe edo lehenengo gauza zen ongi pasatzea eta gainera ligatzia igual gustu. Ezakitu, bueno. Bai, ezakit. Nik uste hasiera guztia bezala, pues dena zen maravillosoa, ez? Ba, kanta bat sortzea, hasi ginen bertsioak egiten, ja gero ja zure kantu propio bat eukitzea, ba, ezakitzen zerbait, ba, badugu kantu bat, ezakit, maketa bat, grabatu behar dugu, dena zen berria orduan dena zen, ezakit, polita, eta lehenengo kontzertua, ba, dena irutzen zitzaigun guai, ezakit, etortzen ziren hamar ikustera, perfecto, ja, egun, pua, ja, flipatzen genuen, edo, ordaintzen, ez bat zuen ordaintzen, perfecto, zerbezan truke, perfecto, gero ja, gehienak bezala, zerbezan truke. Beran ere hasi ziguten ordaintzen, orduan, bueno, pauso kaio atentzera, ez, eta behar gogua, behar da gogua talde bat sortzeko eta garai horretan gogua genituen mila, ez, orduan. Eta lehenbiziko maketa gogoan duzue? Ze abesti, ze izan zen lehenbizikoik, edo, bueno, edo hor banatzen zineten, letra, musika... Bai. Ez, bueno, gu lehenengo maketa, janeko landuta genuen taldearekin, ba, hiru urte dola eman izanen editun, eta maketa bakarra izan zen, talde, noizko talde nagidez. Eta, bueno, izan zen zerbait naturala izan zen, kantuak egin genituen, zuzenean jotzen genituen, eta ja ikusi ginoenean kantuak... Ja bazakiela letra eta edo gutienez... Bueno, jendeak jakin ezakien zuen. Baina, bai, ikusten zuen jendearen erantzun bat, eta jendea ondo pasatzen duela horrekin, ongi pasatzen duela, pixkat, ba, bueno, maketa bat grabatuko dugu, ze garai haietan maketa bat egitea ere oain disko bat egitea bezala da, etzen horren erraxea eta zerbait fisikoa eskutan edukitzea zen pixkat, ba, jode, ba, zerbait egin dut mundu honetan, ez, maketatxo bat da, baina ez genin gauza garrantzitsua zen guretzat eta... Kostatzen zen, dirua... Bai, estudio batera joan Barcelona, hain maketan ikuste etxean egiten aldirela eta inkluso disko grabatzen dire etxean, baina lehen... Bai, eta estudioak igual, oain baino garestiagoak ere izan zen. Bai. Ustez, bertze kontu, estudio batera egiten zena, baina talde, ez dakit, baitara bat ziren estudioak maketak egiteko eta estudioak disko profesionalak egiteko, orduan gozaz berdina zen. Maketa horrekin gero zer egiten zen. Pentsatzen zenuten, bai, irratietan sartu, ez dakit, ze pensamentu ibiltzen ziruten gara horretan. Hombre, nengo gauzan ikuste, momentu horretan zen, banatzia, tabernatan banatzen zen, hori zen zirkuita hori zen. Tabernatan saltzia, eta lehenengo gauza zen, taberna ezberdinetan banatu, eta gero kontzertutan ere bai saldu. Musika dendatan eta gehiago saltzen ziren ja diskoak, maketak ere goten ziren, baina bueno, garai horretan zirkuita hori zen, ostatuko zirkuita hor, jendeak azuen ohitura maketa horiek erosteko, orduan zuzenean egiten genuen bederen bortziriko ruta, irunera irugal, eta hor inguruko herri ezagurtan edo ostatu ezagunetan uzten genituen maketak, eta kontzertutan, eta hori zen gure zirkuitua, transamentetarako. Zezen bakitan ibiliko gara?
Amar, hogei, berroita amar... Ez, bueno, berreun... Berreun? Ah, berreun, bai, igual berreun eta berroita amar, piradak ziren berreun eta berroita amar, eta inkluso bortzeun, bai. Azkenean, maketa egiten zaila, baina gaur egungo bia diska bat bezala funtzionatzen zuen, eh? Bai. Edo saldu ere saltzen zela, ez da... Kasetan zen, hori bai. Hori da. Kasetean, baina... Baina, bueno, orduan erabiltzen zen agian, igual diskoetan baino gehiago, hori nahi dut, kaseta erabiltzen zen asko, hau bai, bat ez erbatuetan. CD-a eta zen existitzen, hori, orduan, edo viniloa, edo kaseta ezaten zen. Eta maketak gehienak, ba kasetean ezaten zen. Zengatik, viniloa egitea ja garestiagoa izango zen, pentsatzen dut. Bai, bueno, baina ez dakit, igual maketan kulturan ez zen viniloa. Viniloa zen ja disko... Ez dakit, igual landuagoa edo iteko, ez? Bai, bai, ez genuen planteatzen ere, azkenean hori viniloa, hori ja zigilu batek egiten zuen, eta, bueno, dehazen pausu... Era bat modu arrontean ere aritu izan zarete maketak egiten, erran nahi dut. Ba, hemen jo, radiokaseta bat, man rek eta modu horretan, edo hori ez, hori ja kutre egia zen. Bueno, hori igual guretzat, gordetzeko. Kontzertuaren, hori, kontzertua grabatu, baina guretza, baina saltzeko adibidez. Gu behintzat ez. Ez, gukestare, hor ja, bueno. Horretaraino aietzen ginen. Bai, hori da, ja, elburu pixkot serio aiatzen zenuen, eta, bueno, ba, kalidade minimo bat biatzen zenuen, ez da, bueno, hasierak ziren, edo, bai. Hasiera batean, herrian ezagunak, noraino iritsi zineten, nola ikusi zinuten zuen evoluzioa alde hortatik. Ba, ezagunagoak mandezagun eskualde mailan, ba, eskualde mailan zen dut baitere Irun, Gipuzkoa, edo Euskal Herri maila osoa, nola ikusi zenuten zuen evoluzioa? Ba, hasieran, diot batez ere. Bueno, gun eskolekin Euskal Herri osoan ibili ginen. Nahiko, gainera nahiko kontzertu pilan genituen. Aipatu duzu, Bizkaian... Loro bait, nio egin izango zindutela ostatuetan eta horrela, horrek eran nahi du, kontzertu hau nizela. Bai, bai, ostatuetan eta gero, bueno, orduan zeuden aretoetan, oroitzen nahi zorduan Bermeoko kapila zela, zautu zen, aldarean jotzen zen, kontzertua kapila zarro bat zen, eta, bueno, hola roka eta punk roka jotzeko neko leku berezia zen. Gero Donostian ere, bai, lehen nahi patu bezala, taberna unitz zeuden, eta areto txikiak, baino hain, baino unitzez leku gehiago eta errasiago zen jotzia, nahiz eta Joseba Gerran bezala, garagarguen truke jotzen genuen, baino azkenean jo egiten zenuen, ia, bazakit, ba, Gun noiz jolekin, bai, Bizkaia, Bilbo, Bermeo, Donosti, Nafarroan ere jo genuen, orduan Nafarroan jotzen altzen ere, ez orain bezala. Eta bai, ingin iton kontzertu batzuk, bai. Zui, Joseba, zuek nola izan zen? Gu, hau, baina gutxigo, noiz jol, baina gutxigo, noiz jol azkenean, bai, Fermin nola ibilia zen bertzen aldetan. Bai, zirkuitoa zautzen zuen, ere, eta bai. Eta gu mogitu ginen gehiago zuen aldean, erran duzun bezala, ba, guztako izan zen Bortziri, Baztan Malerreka, Irun eta tarteka Donostira, baina askoitirare bai jaten ginen, matadero, askoiteko mataderokin baziagoen erlazio bat, bai, bai, baina gu gutxi izago mogitu ginen. Gautzen ez, Potxokarekin genuen Bortziri tur bat, eta elegante izan zen. Irantzi, Arantza, Lesaka eta Bera. Eta bai. Beraz, garrantzitsua zen, baita ere horretan zirkuitua ezautzea, eta, bueno, nola baiteko harremanak izatea tokian-tokian, ba hori ez, kontratatu alizateko edo joa alizateko. Bai, hombre, orduan jendia, ba, pixkat hori, lehen egontzaren lekutan, ba, gustatu dut zamaldi mazaie, egin duzuna, ba, berriz ditza izut, eta rexeagoa, ez, haizu. Gelditzen agara, aurrengo hilabetean, egunen batean, larun bat bat, bai, jotzeko, ezagutzen ezagutzen lekutan, ba, normala, ba, zailagoa izatea, jutzea bai. Aitaldia, osea, zenbatekoa izaten zen ordu bat, ordu erdi, bi ordu, bakarrik diska, o bakarrik zuen doinua edo gero ja animatzen zineten eta helduzen aiozen zen, nola izaten zen hori? Ba, gure kasuan, kantu pila genuzkan, orduan zen jendearen arabera. Jendea nola zegoen edo gustora baldin bat zegoen jendea, beste bat eskatzen bat zuten, azkenean egiten ahal nikion beste sei, beste zazpi. Eguaren arabera, jendearen arabera.
guk repertorio gutxiko genuen, eta bertsioak ere igual uste egiten zenituzten gehiago, baina nola ere, guk, oza, bai, repertorio gutxiko genuen, eta gero, haunitzetan ere bai, bertze taldeekin partekatzen zenuen eszenatokia, nahiz eta ostatua izan, ia beti, bi talde zeuden orduan, denbora gutxi jotzen genuen. Bai, lehenengo taldea gutxizkio jotzen zuen bigarrenak baino, normal. Bai, bai, zokit alferrago ginen edo, baina jo. Ordu demora gehiago gelditzen zen gero birrak atzeko, eh? Bai, bai, bueno, hori lehenbiziko hasieran, gero, aurrera begira, ze... Zua ze garapen eman diozu ez, duzu beti gero bakarlari ere sartu zine, baina kontatu diguzu pixka zein izan zen evoluzioa, hola, hasierako talde horietatik, ba, aurrera begira, nola izan zen zure evoluzioa? Bueno, ni noiz jolekin utzi genuenean edo, hasi nintzen Joseba eta Josebakin zuk taldean kantatzen, eta hortik urte batera dola, ja, ba, hitza batzuk idatzen hasi nintzen, hitzak edo idazten hasi nintzen, eta ba hori, ba, baina korretu zaitan musika jartzea idatzetan ezkan kontu ahiei, eta horretan zen lehenengo disko. Horten, bueno, 2008-2008 bost urte ginen ditu, disko hortaz. Eta pixkat hori izan zen, naturala izan zen, zen nire asmoa ez dara ez disko bat egitea, ez izan zen pixkat hori. Idatzetan ezkan kontu ahiek, ahiei musika jarri, eta gero zorte izan nuen, ba, Xiumuxu, Xorrotxin Erratiko Xiumuxuk Gaztelupeko Gotxekokin kontaktuan jarri zen. Iruritan egin nuen kontzertu bat, kontzertua gustatu zitzaion, eta beraiekin gelditu zen, ba, ea interesatuak honen ziren, ba, disko bat egiteko, eta hola atera zen, amaiz bat, nire lehenengo diskoa. Eta hortik antzinera, ba, hori izan da, iaia urtero disko bat, eta gero eta hobeto egin nahi, eta gero eta jende hobearokin juntatu nahiz, eta zorte hori ba hortxe daukatez zuen txibentzat. Eta beraz, demiziko diskoa gogoan duzula, pentsatzen sensazio honak, ekartzen dizkizu? Ez dakit ez dut entzun, hori. Bai, sensazio honak, bai. Claro, lehenengo diskoa da, izen buru horregatik dauka, amets bat, ez? Momentu horretan amets bat zen disko bat egin alizatea, eta hala izan zen. Ametsa bete nuen, eta gero izan zen, ba, pixkat, evoluzio naturala. Ba, bertze bat inbarko dugu, saietuko gara hau baino hobia izaten, eta... Bai, ez da hola gehi planteatutako kontu bat ere, gehien bat, gauza naturala izan da, orain arte behintzat. Zer, Joseba, nola... Bueno, nire evoluzioa izan da, igual, Petxin pixko desberdina. Bai. Petxin hasi zelako, igual, ja bere bakarkako ibilbidearekin. Eta ni, nire bakarkako ibilbidea, artista moduan edo, hasi nintzen pixkat beranduago. Nik enfokatu nuen nire ibilbidea gehiago gitarrista bezala, eta ba hori, ba, Petxin bezalako artistentzako gitarra jotzeko, ez? Zuk taldea adibidez ja utzi genuen, ba, Petxi bera bere proiektuakin hasi zelako, eta taldekide gehienak zupekoak berarekin jo genuen lehenengo diskan, eta zuzenekoetan orduan nik enfokatu nuen ere bidea, ba, gehiago, ba, bertze artistak laguntzera gehiago, ez? Ba, gitarran zentratu nintzen gehiago, eta hortan aritu nintzen, ba, hasiera Petxirekin, gero emeakeko Xabier Montoiarekin ere hasi nintzen, eta gero ja profesionalki edo, bueno, soldata desente batekin, ba, Maixa eta Isiarrekin, eta horria izan zen ere lan, erango ezagun, profesionala, ba, jira, udako jira bietako bat, bate edukita, edo. Eta, ja, gero, bai, sortu zitzaidara Petxi bezala, ba, igual, bakarkako, ba, kantuak egiteko, edo nire kantu propioak egiteko arrori, sortu edo sartu zitzaidan, eta ba, ja, beranduxeago, hogeita zei, hogeita zazpi urtekin, ja, hasi nintzen nire disko, bakarkako diskoak argitaratzen, eta gaur egun arte, nabilela bi gauz horietan ez, bi ambitoietan, ba, bakarkako lanak egiten, eta ba, bertze musikarientzako, ba, ba, gitarra jotzen. Bueno, eta orain, aipatu dugu, hasia abiatu da pixkoa hori, profesionala izatearena musikan, garesti dago, ez? Profesionala izatea, edo nola bizi duzu, edo nola bizi izan duzu. Ba, hori, el muga hori, edo el... Horretan Josebak errantua. Bueno, zu badaba zure bai demora pila bat, hortaz bizitzen. Bai, bueno, bizitzen edo bizirauten, gehien bat.
Bai, ez da erraxa. Horretako ba, proiektu bat baino gehiotan emartzeraz, bakarka ba, nahiko zaila da. Orduan, ez dakit ni adibidez, baibiltzen az, balerdi-balerdiken gitarra jotzen, gero, ez dakit, proiektu ezberdinetan kantari bezala ere ibilinez, kantari hutsa bezala, eta nire kantuak ez egin, baizik eta bertsioak eta bertze... Aleluiarena entzuna dugu. Bai, adibidez. Bai, aleluia eta bai, bai. Bai, hori, ba, pixkat. Azkenean, baditzen dizuten lekutan egon. Eta pixkat horretan egin ez. Baino bakarrik, peti gisa adibidez, bakarrik hortaz bizitzea nahiko zaila da. Naiz eta gero eta hobeto ibili, baino olere bai, bertze gauza ezberdinetan neomartzara, pixkat, hortan nahiotuko. Merkatua erran daiteke, ba, batez ere igual euskal musika egiten denean mugatua dela, gaur egun. Mugatua erran nahi dut, alde hortatik, badiru sarrerak, adibidez, ba, beste estiloak edo erdaraz edo inglesez aitzen denean, ba, merkatua zabalagoa delakoz, diot, bakarrik. Bueno, ez dakit. Konto da Euskal Herria aitz txikia dela, orduan, bueno, txikia beran ditasunean, no so. Baina, bai, adibidez, ez dakit, Espainiako batek, ba, aukera duka Espainia osoan jotzeko edo kontzertuak egiteko, eta baina hemen nahiko zaila da Espainian jotzea, adibidez, edo, orduan, hemen bakarrik egiten dena, horren bertze gaude ere bai, kristo jende pila gaude, kristo musikari pila, eta azkenean ba, ez da arraxea. Kontua da, garaiak izaten direla. Ba, horretako diskoa atera behar duzu, diskoa ateratzu duzu nean, errazen zuke jo azkazu, azkenean disko hori aurkezten duzu, eta ez dakit, azkenean erresia bentzat ez da. Hain seguru. Ba, hirik petik erran duena hasieran, ez? Proiektu bakar batekin, ez Euskal Herrian, baina uste dut ez Espainian ere, ezin da bizi zertatzen da, zuk diska bat argitaratzen duzu, badaukazu diska hori aurkezpen bira bat, egiteko aukera, baina hori bukatzen da, eta, bueno, badago jendea tarte horretan joaten dela ere konposatzen eta beste disko bat sortzen, baina hor, badaude utxune batzuk, erran nahi zu, ja, utxune txikiena izan daiteke sei hilabete, baina gu hor sei hilabete, gilitzen bat iman zeuden, zaude bakarrik proiektuatean, zaude sei hilabete lanik gabe, eta sorkuntzak ez dire ordaintzen, geroz eta gehiago ari dire, ba, subentzioak, bekak, ba, sorkuntzarako bekak, baina bertzela, artista bakar batek, dauka, disko grabazioa, eta lana eramaten duena, denbora pila, bira bat, gelditzen da, eta gelditzen denean hor, gelditzen zara, beste duz gabe, orduan, tekik errandu emezala, gomi arduzu, ba, proiektu desberdinetan, ba, bat bukatzen denean, horrekin ba, jarraitu alizateko, eta hori den alpalmatzeko, agendak kuadratzeko, eta oso zaila da, orduan, ba, hortan gaude, eta zaila da, agitzaia da, agitzen lanbide zaila. Bai, horre, badago elkartearen bat laguntzen duena, hola, musikari, abeslari eta sortzailei edo ez? Bueno, lagundu, ba, abidez, ediziorako laguntzak badaude, Eusko Jaurlaritzarenak, Nafar Gobernuak ere baten bat badauka, badaude laguntzatxoak, baina hemen egiazki funtzionatuko lukeena izango zen, ba, Frantziar estatuan daukaten intermitentzia sistema, non, bueno, ba, urte batzuk generatzen baduzu ba, kontzertua honitz eta ba, gobernuari ba, bueno, olako tasa bat ordaintzen baduzu, berak gero gure utxea duzun urtean ba, bueltatzen dizu orlako paro gisako batekin edo, ez? Eta hemen hori ba, instauratu nahi da hegoaldean, baina guainikan ba, ez dago asuntua batera argi edo lanean dabiltza, ez? Eta orduan pixkat, subentzia baina gehiago da, sistema, fakturatzeko sisteman eta dago gehiago nire uste ez asuntoa. Eta, bueno, nik uste iritsiko dela, eh? Podemosek uste dute aurkeztu zuela horlako, ba, Frantziako intermitentzia sistema hori egiteko aukera, baina hori, ba, horretik. Hemen Euskal Herrian ere baina dute lanartea. Lanartea, nire bai. Lanartea elkarte bat, elkarte kooperatiba edo zer den, eta pixkat, bari, ba, lagundu nahi dutena da,
ez da musikari entzat bakarrik, baizik eta bai, artea edo, bai, oropo. Lehenengo artistaren estatutua sortu hori dela garrantzitsua ere bai, eta bueno, orain, hor pandemian egontzen mugimendu bat, porque hor topatu ginen oso aitz biluzik aurkitu ginen, eta hor hasi ziren pixkan mugimendua, ba hori, ba lan arteak abarain lan. Bai, lan gabezi kontua, bezala, ba, adibidez, ba, lanik ez duzunean, ba, pixkat zerbait izatea, sostengo bat izatea, ba, deus gabe ez gelditzeko, adibidez. Eta bitartean agian ba, sortzen joateko. Claro, hori da, eski gauza da ez daudela gelditik, claro. Gauza da, momentu horretan ere behar duzula sortzeko denbora bat kontzerturi gabekoa edo, ez? Joseba garaten zuen, ere, fakturazioaren kontuak, horiek, hori ere zerbait emarko litzateke, ze azkenean gara, gu autonomo izan behar dugu kontzertuak eta fakturatzeko. Autonomo ez baldin bazara, ezin duzu fakturatu, eta ezin baduzu fakturatu, ezin dizute kontratatu. Orduan, ari zara... Kopuru berdin bat ordaintzen beti, edo zen autonomo bezala, baina guk ez dugu hilabetero berdin irabazten. Zuk duzu soldata bera hilabetero, baina hilabetero ordein du behar duzu gauza bera autonomoi, eta hori ez da sobera zentzuzko ere. Hor erraten zenuen, bueno, lege bat eta egin nahi dela, eta abian, ja, ber posibaren. Zuk aipatzen zinu nahi zten beti, ba, lehenago, garaie batean, Nafarroan ere, errexago zela jotzea orain baino, momentu batean ez dakit egun gil lertu dudan, baino, momentu honetan zer da, zaitxan nada? Niretzat, ez dakit uste, nola biliko, ni behintzat Nafarroan, arrungo eki egiten dut, ez bada izpegiko bentan eta leku gutxi batzutan, bai, aitzaia dago. Baina lehen aipatutako kontuagatik ere ez, ba, lehen areto gehiago edo leku gehiagotan jotzen altzen. Adibidez, bainere tabernak gero eta gutxiko daude. Beraz, aipatu dugu, eta aipatu duzu pandemia. Pandemia garaiak izan zuen lehen bat eta gero bat. Pandemiak, bueno, garai horretan, eta bai aipatu zen sos arte eszenikoak, eta inbertze kontu horrelakoak izan ziren, hor alde batetik bai batzuk sortu zuten, eta gero bai interneten zabaldu, eta ez da gizzer, baina sekulako geldialdia izan zen hor, hori nabaritu zinuten, zuek ere pentsatzen dut. Bai, nik bai, baina suerte izan nu. Aurreko urte horietan lan egin nuen eta hor subentzio batzuk ere egon ziren, ba 12 hautez jarraian altan egon zirenentzako bakarrik, altan ez zirenentzako ez ziren laguntzarik izan, ni egona nintzen, orduan laguntza horiek hartu nituen eta ere bai, nola berako, oza, berako herriko jaiak bestak ez ziren egon, ba, programazio kultural bat egon zen. Horrendik egiten diotena, klase ertaineko programazio kultural bat egon zen, ez? Underground edo gaztetxeak edo tabernetakoak, baina bai udaletxetako programazio hori pixka bat mantendu zen, ba, herriko jaiak edo ez daudelako eta hor presupuesto bat zegoelako. Eta duen, gu uste dut hor, zirkut horretan gaudela, klase ertainekoan, eta justo demora honetan ba proiektu batutan nengoen non programatu zen eta nik egiarran espero baino hobeko salbatu nuen, baina orokorrean jendeak gaizki pasatu zuen edo ezin izan zuen lan egin. Bai, ni ere zorte izan nuen, orduan. Ze, bueno, gut diskoa, azken diskoa prestatu genuen 2020an eta diskoa atera bartzen egunean bertan konfinamendua izan zen, martxoaren 14a uste zela. Eta orduan, ba hori, da, disko aurkezpena genuen, eta ezin izan zen disko atera, ba horregatik, ba, konfinatu ditu zelako denak. Baino gero, kasualidadez edo, diskoaren gaia pandemiarekin bat egin zuen nahunitz, ze, bueno, hitzak eta Chomskyren, bueno, pandemia garaian gertatzen naizena diskoan aitzongi islatzen zen hitzekin eta horrek nire ustez ekarri zigula ba kontzertu pila horregatik, ez? Ba disko hori aproposatzelako bizitzen eginen momentu horretarako. Orduan nahiko kontzertu genitu. Bai, kostatu zitzaion arrankatzea baina gero bai. Eta gointzat Josebak eraten duena.
guz urte izan genuen, baina jende haunitz egon zen, eta ez musikaria bakarrik, ba, teknikariak, eta bueno, ba, antzerkian eta leku guztietan bai. Eta hori, garai batean, bueno, garai batean zu behizten xumuxo aipatu duzu, Baserrosinen konzertua, garai batean, bueno, horrela antolatzen ziren kontzertuak herrietan eta horrela. Hori aldatu joan zen, joan da, ez dakit. Negoziazioak nola burutzen dituzue gaur egun, hau da, zirkuito bat egiteko, nola egiten da gaur egun? Ba, norbaiten laguntzarekin. Ez dakit, deitu ahiz gutxi ez da erraxa jendeak zu deitzea, arduan zu ibili bertzera gibeltik eta bain, ba, sare sozialekin eta hori ba jendea gonbidatu zu kontratatzeko erran genezak azkenean. Bai, azkenean ba bueno, Joseba bezakin nola egiten duen. Batzutan aretoen arabera ere, ez? Mm-hmm. Leku txikitan tabernatan edo baldin bada, ba zu zuzenean deitzen duzu ta eta arazorik ez, baino ja antzokietan edo leku handiskoetan denean ba, orduan ja behar duzu norbait, ba, hortaz kargo egiten dena. Eta badaude baitere kako txartean erran daiteke, ba, ez dakit, representante edo... Manajerrak, bai. Badago, eta bueno, lan egin izan dugu beraiekin, baina ikuste munduan bezala, geroz eta gehiago, badaude gutxiago banatua dago, eta ari dire sortzen monopolioak. Ba, Bizkaian badago potente bat, baiko dut, Gabiga, eta beraiek, hartzen dituzte udal guztiak, eta bere rosterrean ditzen zaiona, bere zeran dituen talde guztiak, hor kolokatzen ditu, eta noski, momentu batean, aldi badago norbait arrakasta, ez dakit, olaia intziarte orain arrakasta ukiduna, mugitzen da arrez, baina bestela, hor pelean egon behar da, eta bai, badaude, bueno, ofizina, management ofizinak badaude, orduan, hor ere ez dago erresa eta geroz eta gehiago ere ari dire profesionalizatzen, baina zaila da, lehen erraten nuen klase ertaina edo bajua badin bazara, ba, zure kabuz, ez dakit nongo Bizkaiko udaletxean jo alizatea. Mm-hmm. Ba, hor behar duzu, hori, sarrera bat eta manajer hauek, ez baldin baduzu generatzen dira honit, ez ari interesatzen, eta beraiek ja dituzte ate guzti horiek beraientzako, orduan ez dago errex, baina bai, efetik errandun bezala batzutan pertsonalki tratatzen duzu, gaur egun ere kontaktua sare sozialetan, eta bueno, erreixa da, gutxi gora bera, eta batzutan tratatu zuzen hori da, eta bertetan pasatu behar duzu ofizina hauetatik, bueno. Eta herriko hemen daiteke, ez dakit, pentsatzen dut, hemengo herrietan horrela ez dula funtzionatuko ez, oraindik irekiagoa izango dela, pentsatzen dut, oker nabil. Nahi dute, hemengo udaletan, herriko bestetan, horrelako hori, zela merkatu zaila baita ere, hori. Meni berako bestak enduta ez dut bertze bestetan jo. Jai batzordeak badaude, eta bueno, hor ingurukoak jotzen dugu, baina beraiek jai batzordeak ere batzutan, erreixena batzutan izaten da, ofizina hauetara ditu, eta zer duzu, hau, bueno, pues hau interesatzen zait, igual batzutan, pak bat. Ego, laste osurako irulau talde. Gazte asambleak eta preokupatzen dire gustoko taldeak izatea, oza, eramatea, eta ez izatea leku guztietan dagoen berdina edo. Mm-hmm. Bai, hor, bueno, hor, batzuk funtzionatzen dute lehenago bezala, eta bueno, gehiago lokalago, bueno. Garai batean ere, herriko bestetan, itxaiten nahi naiz, 60-garrena markadan, hola izaten zen, herriko fisetan joaten zen toki batera, eta hartzen zituen, astelenean taldea, o aste artean, orduan izaten ziren, bueno, orkesta, eta zen. Orduan, oraindik ere erran daiteke, sistema beretsua, nahiko berdintzua jarra izan duela, orokorrean. Ba, pixka bat, erraten alda baiet, bai. Bai, erraxeagoa beraientzat, eta ez dakit, kontaktu pien behar izan gabe, azkenean pertsona berarekin alokatu dena, doartu dena, eta erraxeagoa bai. Guazen erronketara, orain, pixko bat bilaldien inondoren, ze erronka dituzuen momentu honetan, zupetxi, ze erronka ekin zabiltza hor guru belarri edo, bueno, bueltak ematen?
Bueno, nioen pixkat, ba, azkeneko disko hau orkestzaren jarraitzea, ze demora horizko zatu zaigun egitea, eta lan handia izan zen, eta pixkat horrekin, eta bueno, kantu berri batzuk prestatzen ere nabil, eta bueno, ikusiko gugu nola di joan kontua. Printzipioz, disko txiki bat ateatzuk asmoa okat, baina ikusi barko. Ze, azkenekoa Ramezala nahiko denbora pila eman duen disko egiten eta gogorra izan zen, urte pare bat nahiko gogorrak izan ziren eta orain ikuste dutena ez dakit komeni den disko oso bat egitea, markantuko, amakakantuko disko bat zabain ere, ba hori, ba, saltzeko ere diskoak fizikoki ez dira gehiagi saltzen, orain internetez eta sare sozialetan eta biltzen da gehien bat eta ez dakit, igual disko txiki bat egin eta horrekin ikusiko dugu. Baina printzipioz horrekin, gero nabil kantari ere, Bider Bost kolektiboarekin, Iñaki Salvador, Carlos Jiménez, Nerea Gorritirekin, eta pixkat Xavier Lete, Imanolen kantuak egiten, hori ja bertze kontuak, Balerdi Balerdirekin ere joan dela gutxi grabatu genuen single bat, eta kontzertu gutxi egin ditugu, baina bueno, aukera baldin badugu, horrekin ere egin dugu zerbait. Eta pixkat, bueno, beti bezala, azkenean beti bezala jarraitzea, ez da gehiegi aldatuko ere kontua. Dena den, aipatu duzu eta hori bai diote Auritze, gaur egun ja, gaurko estrategia, gaur egungo estrategia, disko luzeak egitea baino, ba, hori kantu batekoa, edo orain kantu bat, hemendik sei hilabetera beste bat, hemendik urte batera beste bat, eta nola beteko horrako, horrek agian, ez den bezala, enkandelabro, gehiago kontzun zaitu, bueno, hortzi hor, enkandelero, edo... Bueno. Bueno, bai, bai, formula bueltatu da, 60garren hamarkadan hori singleak argitaratzen ziren, eta hori erran duzun bezala, ba, hiru hilabetero, edo sei hilabetero, eta badirudi ba, bideoekin eta oraingo formula hori dela, hobe funtzionatzen duela, ba, disko luze bat ateratzea baino. Orduan, bueno, gu gara old school ja deitzen dena, eta niri beren, beste artistak entzuten ditudanean, ba, gustatzen zait, ba, ba, obra gisako bat eskaintzen didatenean, ez? Eta, bueno, dagoen momentua ere ba, interesgarria da, ez? Baina, zakit, uste dut hori, ba, zerbait lan bat egiten dugunean, pues, nik beren erakutsi nahi dut zerbait potoloagoa bezala, ez? Gero ere da musika entzuteko modua ere, lehen, hori, disko bat jartzen zenun, eta entzuten zenun, ongi, xeri eta lasai herren diskoa jartzen zenun entzuteko, ez? Oain, ja, ez dakit, mugikorrekin eta bertze kontuakin jendeak ez du lehen bezala musika entzuten. Orduan horregatik, nire ustez kantu bat, disko bat egitearen kontua ja, pixka talbatu dela lehen zeurkan zentzu horrekin, ez? Diskoa, Josa geratu duena, ba, obra guzti hori osorik hartu eta lasai entzun eta... Bai, bai, haitu aldatu dire... Claro. Konsumo oiturak, musika konsumitzeko oiturak. Aipatzen dute baita ere, lehenago kantuak 4 minuto, 5 minuto, 6 minuto dena jero bai, baina gaur egun ja 2 minuto jaburtu ere egin direla. Zuek pentsatzen dugu lehenago komodon jarraitzen duzuela. Jarrai dut, baita idea, nola baita ere zabaltzeko denbora hori behar duzuela. Bai, bai. Nola ikusten duzu hori? Nik orain argitaratu behar dut dizka bat, baina eta xari parateko kantariakin, eta bairu minutoko kantu bat dut. Badakigu egin dugula disko ez komertzial bat, orduan, bueno, hori. Baina gero egia da, ba, irratitan sartu nahi baldin baduzu, ba, pixka bat moldatu behar duzula, edo, bai, azakin nire kantu batekin, bai, laburtu. Radio Mix. Bai, ingenuen, laburtu genuen, ba, Luka, bai. Laburtu genuen, bai, laburtzen da. Bueno, nirenago egiten zen ere, bai, ez benen, bai, ja, lau minutuko gotiko kantua. Bai, itziari horrekin berdin genuen. Berdin zen hori, bai, ez, bai. Eta Instagramen, zaudete, hor ja, minuto bat behar duzu, minuto batean sartu dena. Ja. Bai, bueno, izan, egon bartzara, azkenean, ni gehien bat nabil, ba, bueno, txakurrekin argazkiak atetzeko eta gero ba, kontzertuak kontzertu haukat bihar hemen, da etzi hemen, da bizkat hori ez, aprobetsatu behar da jendeak ikusten alduen hori. Eta bai Instagram, Facebook eta besteak, baina bueno. Hor duz, sare sozialetan ere, ja adituak egin zate. Adituak ez, baina lan bat bihurtu da, badago jendea, gainera hori, ba, gazteak, ba, lan garrantzitsua da ordua sartzea Instagramen, iaia
ba, musika jotzea baino. Lan gehiago eramaten du. Bueno, aipatzen zenuten naizteon, zuek ba, eredu batzuk bai izan zenutela, zuen aurretik heldu ziren hoiei ba, pixkoa tobartzen zinetela, gaurko gazteek zuei begiratzen dizuete edo nola ikusten duzu, belaunaldi berria nola dator? Baduzu harremanik, baduzu hartu emanik... Nire musikarekin ez dut uste harremanik egizaren dutenik, estilo aldetik eta ez ditut ikusten nik gazteak nik egiten dutena entzuten. Hombre, ja bakarrik adin kontzoagatik batzutan gutxi, claro. Baina ikusten duzu gazteren bat etortzen dela zure kontzertura eta, bueno, noiz baita edo galderaren bat egiten dizula, baina... Ha, ilusio egiten du hori bai. Gazteak ikustea bueno, bai. Baten bat, igual bai, normala da, ja, bakarrik adin kontua galdin bada, edo zuk esperientzia gehiago daukazulako ba, amplifikadorekin, edo bakarrik batzutan niri personalki igual gehiago da, ia, ia, galdera teknikoak edo, nola erabiltzen duzu hau ez dakiz errez, baina, bueno, logikoa da ere bai. Eta zuek nola ikusten dituzue? Ohartzen zarete pixko bat, zer dagoen, zer heldu den zuen atzetik? Ni guztiz galduta nabil. Erran jarraitzen dut lehen entzuten nuen musika bueno, berdina edo bintzat estilo aldetik berdinak entzuten eta ez naiz gehiegi ez dut gehiegi entzuten irratian adibidez, Xerrosin entzuten dut eta ez dut ola, Euskadi Gaztea edo olako irratiek entzuten. Orduan musika aldetik nahiko galduta nabil zentzurretan. Gazteek ez zuten duten musikarekin baintzen. Eta zu, Joseba? Nik uste dut egon dela aldaketa bat ere bai pandemian ikaragarria, eta orain iritsi da autotune efektu hori ere bai euskal musikara, eta gari da pila bat erabiltzen, eta horrek aldatu du panorama pila bat nire ustez, gazteak lehen aipatu genitun maketak etxean grabatzen aldituzte diskoak eta lan egiten omen dute ba, ja, libreriekin, ja, egindako soinuekin eta orduan batzuk iaia soinua daukate estatu batutako R&B estiloko edo R&B edo bueno, musika, pop musikako produkzioa balira bezala ez eta hori dena teknologiak eskurago daudelako eta beraiek erabiltzen ari dira orduan daude talde pila bat, ateri dira pandemia eta gero, eta nire giarran, hasieran, tinsan ere saiatzen naiz, jarraitzen gero alaba daukat eta horik errek erresten du. Abai. Gaztea nuen entzuten, baina orain gaztea entzuten dut kotxean, eta horrelako gauztak orduan, behal ere gustatzen zait ere bai adi egotea, eta adire gauzatu gainera gustatzen zaizki dela, eta uste dut, ausartak izaten ari direla eta badagola pasta, ez? Bezako panorama baita, ez? Oraindik eperan jarraitzen du, ez? Badaude gaztetxo batzuk ere heldu direnak, ez? Edo ez duzue kontrolatzen ezer. Bueno, bere lenguzua, Janus Lester, dago hor, ez? Bai, hau fuerte da biloan ere, Jokin Pinatxo eta Estitxu, Arrebak ere diskoak ditzen da bil, lengortien ere aterazuen diskoa eta bai, hori Jokinen kasuan, bai jarraitu izan dut, lenguzo delako gehien bat. Baina, bai, hori da kontu ez, musikaldetik ere gustoko dut, baina ez da nik entzungo nuen, edo zeinen duten entzuten duten musikaldez. Baina, bueno, azkenean hori da, berak ere bere estilo egiten du eta hori da kontu ez. Artu emanik bai, erain du musikalki, edo ez duzu ikusten... Oainik ez, gehien bat estitzurekin izan dugu, baina Jokinekin, bueno, oia gainera bertzen mundu batean. Baina, urrein urastean grabatu bat dut kantu bat berarekin. Bai, gombidatu nago, gitarra jotzena, gitarra ez abestera. Gitarri ole honak aukeratzen ditu. Nerekin baukatzita bat berarekin. Baina hor, nola joaten zate, sortzera edo berak garraten dunera, nola izaten da hori? Bueno, kasunetan kantua egina zuten eta askatasuna eman didate, baina bueno, ensaio bat egin behar dugu ikusteko eta gero zuzenean grabatuko dugu. Josebari askatasuna ez ematea pekatua ezan egitzen. Joseba konpontzen duk egitzen duen guztia gitarrekin beti, orduan utzi bartza jo egiten. Beraz, elkarrekin arituak zarete haunitz, ezagutzen zarete, eta ezagutzeak bere alde honak baditu. Baina taldeak pixkoat baita ere igual lanean haunitz aitzeak eta horrela erretzen du baita ere batzutan, batez ere gana nahi dut, ez dakit, batek modu batera nahi badu kantua eta besteak beste batera ikusten balen badu, hori nola kudeatzen duzu? Gure kasua mentzatez, ze azkenean nik
beti egin izan dudan izan da nik nire kantuak etxean maketatu eta gero lokalera joan eta beraiekin normalean bakotsak bere karpena egiten dugu eta hor adosten dugu. Ez dakit, ez dut uste egiten duguna, bueno, Joseba bere kasuan, Joseba arena komplikatuago da, ze musika ere bertze... Bertze estilo bateko gine, bai. Nahiko gine egiten dut, baina egia erran, ba, bakarlaria garenak edo bakarlari bezala saltzen garenak hor, bueno, teo kotxakotxakotx tartean, nagusia gara do hor badago nagusi bat, eta nagusi bat dagonean, bueno, gauzak erresagoa bida, azken hitza bat dago normalean, eta ni aspaldi ez nagoela talde batean, baina talde batean demokrazia ja hor txispak sortzen dire erreixago. Bai. Eta ni aspaldi ez nagoela talde batean, eta uste dut, ba, gure artean erreixa izaten da, eta nire ustez, ba, nik komposatzen dutenean, bai, bueno, ba, badakit, nik komposatu dut, lan egin dut etxean ja kantuarekin, maketatzen, orduan badakit, nondik nora nahi duten kantua joatea, ez? Eta berdin bapetirekin lan egin dutenean edo bertze musikariekin beraiekia ideia batekin etortzen dire etxetik eta hori errespetatzen da. Errespetatzen da edo bueno, ikusten da hori egorra behar du. Albara laguntzen da eta kitxo, ez da? Bai, eta gero ere bai, bueno, ikusten baduzu zerbait hobetzeko eta debate bat egoten da, baina normalean bai, bai, batzutan kantoa guztiz ere aldatzen alda, baina bueno, azkenean noberako galimoa da, ba ongi etorria, ez? Hori da kantua. Ba, gehiago da igual estilistiko nik uste taldetan gertatzen dena gehiago norabideak, ez? Gustuak aldatzen joaten dira, horregatik talde bat deporan mantentzea aitzaia da, porque claro, adinarekin gustuak aldatzen dituzu, eta orduan horria estilistikoki nik uste hor gehiago burrukak egoten dira, ze norabide hartu ja gehiago ez gehiago ze kantuen barruan zer egin eta bakarlari batek ja estiloa markatua dauka, badaki ze estilo nahi duen bere diskorako orduan hor ez dago hainbertzeko, bueno, tensiorik edo arazorik, ez? Bera uste. Beraz, noiz arte, beti musikari hilko zabete erzen den bezala, abestiak dio bezala, baina zuek, nola ikusten duzue? Noiz arte ikusten duzue musika komposatzen, nahi du buru belarri honetan? Edo jubilatzen da honetan, edo ez da jubilatzen? Nilen gurtian ikusten nuen aurten bukatzeko, baina azkenean aurten ez dut ikusten. Horban hori nibentzat ez dut asmunik usteko kontua da nola egin edo nola jarraitzen aldugun entzinera honekin bakarrik edo bertze konturen bat dago benuken lan egiteko azkenean. Baina, bueno, zuberron bezala hilarte, musika hilarte, egin duik ez. Zaila izanik, zut nolak usta duzu, Joseba? Bai, bueno, berdintxur, gainera hasia gara pixka bat gehiago ere bai osasunean, ez? Azkenean, bainika gaztea gara, baina ez dakit, behatzak momentu batean ere faio egiten hasten badire, ere bai, pensatzen duzu gauz horietan, baina osasun arazorik ez badago, nik nire burua ikuste dut estenatokian Benito bat dezala, seguraski, ez dakit egingo dugun hori, pensatzen dut, adin batean ere, ez ara gaztetxe batera joango jotzera, edo bai, ez dakit, orduan, Igual bai, Eta mar urtekin, jarraitzeko ere bai, egon behar du hor fundamentuzko zerbait, baina espero dut, bainikan, disko are hobeagoak aterako ditugula, eta publikoa mantenduko dugula, baina bai, intentzia hor egotea hil arte, bai. Beraz, jo eta ke, eta den bezala, ze abesti aukeratuko zinun zuk zure erreportario osotik, zuri gehien gustatzen zaizuna, ez dakit, izan duen lanangatik, ekarpenangatik, zuk zein dituzu, zure bi abesti maitenak, bi pasen dizkizut, iruraino joaten agara. Jo, azai, hartzen diazuz, ni azken diskoarekin, azken disko ez onda hola pixkat ikusi dutena deus aldatuko ez niona. Ez bertzei disko guztikin ez naiz txekula konforma gelditu, orduan ezakit, azken diskotik adibidez inozoa espilu bila eta zaldi emozionalak ez nintzenen bikantu
aukeratuko nahituzkenak. Gehien bat. Eta zu, Joseba? Nik erraten den bezala, egingo duten horrekin. Bertelare bai, zaila, ez dakit. Zaila, hain ditut gantza hitzaiz ezberdinak gainera, arduan, ez dakit, ba, kantu bat botatzeratik, ez dakit, zu altzara, ez dakit, kantu horri, bueno, izan zu noi hartu pixka bat, baina, bueno, ba, hori bera. Hori bera. Ederki, placer bat izan da, zuekin solastea. Berdin. Esker mila unitz, eta bueno, zorte hon, behar baita zortea ere, lana ikusten dugu egiten duzuela, eta bueno, horrek ere beti ekarriko du zerbait. Mila esker unitz.